Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta Iruñerriko herri desberdinetatik bueltaskak ematen, gaurkoan Galarko zendeara etorri gara. Eguna pasatu dugu hemen, zinegotzi, kultur elkarte eta bisita gidatuak egiten. Eta Iruñerriko bueltaska ematen gaurkoan Galarko zendea tokatu zaigu, hementxe gaude bertako udaletxean eta hemen nire ondoan dut Esteban Lizarbe, Galarko zendeako zinegotzia. Iepa, Esteban, zer moduz? Pues ongi. Ongi? Prest nago hemen zure galderak erantzuteko. Galderak erantzuteko, ezta? Bai. Bueno, ja, hasiko gara denborarik galdu gabe. Konta iguzu pixka bat, nola dago egoera gaur egun Galarko zendean? Bueno, gure herria gaur egungo egoera ekonomikoa ona da. Lehenik eta behin, esan behar dugu gure udala 9 herriz osatuta dagoela eta herri bakoitzak bere kontzejoa daukala, barbatain ezik. Eta, bueno, kontzeju batzuek badute dirua, beste batzuek ezain beste, baina esan dezakegu orokorrean, nola zorrak ez dituzte, bai udala, bai kontzejuak ongi daudela ekonomikoki. Eta horrezetarako, ni nabarmenduko nituzke bi faktore. Alde batetik, diru-sarrera onak ditugula, eta diru-sarrera horiek etortzen dira, zen eta Galaria Parkea Galarren dago, eta gero areto industrial batzuk ditugulako. Eta hortik jasotzen diren zerga IAEren bidez, lortzen dugu dirua. Eta gero beste faktore, niretzat oso garrantzitsua dela, ni udal honetan 14 urte daramatzat, eta beti infrastruktura bat edo inbertsio bat egin dugunean, beti seriotasunez egin dugu, beti eraman den politika ekonomikoa oso serioa eta arduratsua izan da, eta, karo, bestela ez zara heltzen, badaude Nafarroan eta adibide batzuk, badaude udaletxe batzuk, non diru-sarrera onak izan dute, eta azkenean bukatu dute oso gaizki. Bai. Eta, bueno, esan duzunez, 9 herriz osatuta dago. Ez da berdina izango adibidez Zakit Galar eta ondoko herriak, ez? Aldea egongo da biztanleen artean eta horrela, ez da? Bai, bueno, gure udala 9 herri ditu, baina horien guztien artean 2000 inguruan biztanle dituztela. Eta, karo, ez da gauza bera, guztio leku nukleo batean bizitzea, edo 9 herri banatuta, ez? Claro, bai. Claro, diferentzia handia izango da. Bueno, jarraituko dugu galderekin. Alkate guztiei edo zinegotzi guztiei egiten diete galdera berdina. Zuretzako zein da ongi gobernatzeko trukoa edo? Edo badago trukorik zure herria ongi gobernatzeko, zure ustez? Hombre, trukoa ez dago. Trukoa, uste dut, guztiek esango dizute lan eta lan, ez? Baina ni esan behar dut, saiatu behar garela alderdi politikoen arteko harremanak onak izaten, eta horrela hortik sortzen diren erabakiak herriaren onurarako izango dira. Oso garrantzitsua da ere, herritarren beharrak zeintzuk diren jakitea, eta gero gure eskura ditugun baliabideen bitartez, behar horiek aurrera eramatea. Eta gero, gu 9 herri gara, herri hauetan guztiak ezagutzen gara, eta orduan, ni uste dut, erakutsi behar dugula herriten aurrean,
hurbiltasuna, ez? Osea, hemen ekitaldi asko egiten dira, askotan ikusten gara ere elkartetan, eta lasaitasunez, izan behar dute konfiantza hurbiltzeko zinegotzi baten gana edo alkatearen gana, eta bere kezkak, bere arazoak, bere galderak, botatxera, eta ez izateko beldurra hori egiteko. Claro, konfiantza eta harreman hori sortu, ez, azkenean? Hori da. Zein izaten da urteko aurrekontua? Bueno, gure aurtengo aurrekontua gastuen aldetik 2.007.000 eurokoa da, eta hortik gure gastu arruntak 2.100.000 euro izanen dira. Eta gero, diru sarrerak izango dira 2.909.000 euro, eta diru sarrer arruntak 2.600.000 euro. Zergatik aipatzen ditudan diru sarrer arruntak eta gastu arruntak? Zeta, bueno, ni beti izan dut, eta hemen aurrekontuen eztabaidan sortzen denean betik esaten dut, ez? Udaletxe baten osasuna horrela neurritzen da. Osea, diru sarrer arruntak beti izan behar dira gastu arruntak baina handiagoak. Eta guari bidez aurten baditugu 500.000 euro gehiago. Eta gero, bueno, beste bi gauza esan nahi ditut, gastu arrunten artean personal gastuak direla 23%, eta gero, bueno, sartu ditugula inbertsio batzuk, eta horiek dira kontzejoenkin batera adostu ditugunak. Eta gero badago beste gauza bat, barkatu luzatzen banaiz, salatzeko, ez? Baditugu inbertsio batzu ezin izan dugula sartu, zeren eta estatutik etortzen den gastu aragoak eragozten digu. Zergatik, hori sortu modu batez udaletxetan kontrolatzeko ekonomia, baina gure udaletxean adibidez eragozten digu inbertsio batzuk sartzen, nahiz eta dirua izan, eta inbertsio garrantzitsuak izan. Ja, eta hori gobernu zentralatik? Gobernu zentraletik. Bale, claro. Eta, bueno, aipatu dituzu inbertsioak, ari zaudete orain inbertsioren batian edo horrela, sartuak? Bai, lortu ditugunak aurrekontuetan sartzen, eta horiek dira kontzejoekin adostuak direnak. Eta horiek, bueno, adibidez, baditugu asko, baina esango dut herri bakoitzean zer egingo dugun, adibidez, Galarren sarbide bat egingo dugu, Espartzan pavimentazioa eta ursareak konponduko ditugu, gero Arlegin elektrizitate sarea aldatuko da, Zubitzan frontoiaren hobekuntza, gero Olatzen ere Odigatza ingurumenaren hobekuntza ere egingo dugu, Getxen igerleku ondoan ez dago leku egoki bat hor jendea baskaria egiteko edo ongi egoteko, eta hor ere egingo dugu zerbait. Gero Eskidolzen plaza nagusia hori bere gabeziak kenduko ditugu, eta gero Kordobian asmoa dute Kordobia eta Noainen arteko bide bat oinez joateko eta txirrendulaz, eta hori egingo dugu. Orduan orain zaudete tope lanean, ez? Bai, tope lanean, bai. Eta momentu honetan ja proiekturen batean sartuta zaudete? Bueno, alde honetatik horiek egiten ari gara, baina ere gustatuko litzaidak esatea, orain tokiko agenda 21 gaudela, eta hauekin egin genuen diagnostiko bat gure zendean, EASB beharrak ditugula, eta hasi gara batekin, hori da kotxe elektriko bat erosiko dugula, horretarako eskatu dezakegu laguntza, bai Nafar gobernuan edo estatuan, momentuz estatukoa jasoko dugu zeren eta handiagoa da, eta ere estazio elektrika bat jarri da hemen udaletxe ondoan, eta hor karga daiteke kotxea. Gainera, edozein auzokideak erosten badu olako kotxe bat, badauka aukera hor kargatzeko doainik. Bale, hori da orain zaudetela... Orain zaudetela. Ongi. Eta etorkizunera begira, ze proiektu nahiko zenuten gauzatu? Bueno, etorkizunera begira,
baditugu bi inbertsio egiteko, eta hori, lehen aipatu dudana, gastu aragua horrek, eragozte digu sartzen... Estatu zentralak, gobernu zentralak mugatzen dizuen hori, ez? Hori da. Eta horiek dira nabe bat, non gure langileek gorde ditzakete laneko tresnak, makinaria, askotan, eta haiek egiten dute lan kalean, eta askotan egiten du eguraldia txarra, eta hor ikastaroak egin ditzakete, eta gero gainera biberoak jar daitezke kanpoan, ez? Orduan, hori da dabe bat behar dugula, eta egingo dugula. Eta gero badugu beste bat dela Kordobia eta Iruñeko arteko errepidea, orain bertan oso arriskutsua da, auzokideak joateko oinez edo txirrindulaz, eta saiatuko gara errepidetik edo gora edo goitik, edo behitik pasaleku bat egiten, ez? Eta ikusiko dugu gero ekonomiaren arabera zer erabakitzen dugun. Eta ze faltatu zure herriak, zuretzako? Falta bali badu zerbait? Falta bada zerbait? Gabezi batzu ditugu. Hori onartu behar dugu ere. Adibidez, ez daukagu haurreskola. Haurreskola ez daukagu, eta gainera, eraikitzea haurreskol bat kostatzen da diru bat, eta egin dezakegu, baina arazoa da gero mantentzea. Eta gauzak egin behar dira zentzudunez. Ez daukagu poblazioa hori egiteko. Eta orduan, hori gertatzen zaigu gauza bera musika eskolarekin. Musika eskola ez daukagu ere. Eta orduan, zer egiten dugu? Egiten ditugu konbenioak inguruko udaletxeekin, eta orduan guk subentzionatzen dugu tokatzen zaiena gure auzokidei. Eta gero, beste gabezi bat dela ez daukagula adibidez dendak gure herrietan. Nik ezagutu ditut, txikitan, herri bakoitzean denda bat, eta gaur egun ez daude. Orduan, beharrezkoa da, kotxe bat izatea, nahi baldin baduzu erosketak egitea. Erosketak, klaro. Orduan, bederatzi herritan ez dago dendarik? Bederatzi herritan ez dago dendarik. Ez dago. Bueno, Kordobila ez dauka dendarik. Galaria dago Kordobila terminoan, baina ez herrian. Claro. Ez herrian. Herrian bertan ez, hartu behar duzu kotxea eta mugitu behar zara. Bale. Hemen guazara zu, ez? Espartzakoa naiz. Espartzakoa, baina, Galarko zendeakoa zara. Galarko zendeakoa. Beti dagenik. Zure herriak badu bizia? Ikusten da hola plazara jendea ateratzen dela? Bai, hori herri guztietan. Hori herri guztietan jendea ateratzen da plazara, jendea ateratzen da elkartera, eta elkartetan jendea hori bere emeketako, bere baskariak antolatzen ditu, primeran. Eta gero ere, esan behar du, udaletxetik sortzen diren ekitaldietara jendea joaten da. Badaude ekitaldi batzuk orain dela urte asko finkatutak, horiek esate baterako zendeako eguna edo euskararen eguna, eta hor jendea erantzuten du primeran. Eta gero ere, kirol eta kultur elkartetik, hortik ere sortzen diren ekitaldiak, jendea joaten da, jendea erantzuten du, eta nik, nabarmenduko nituzke bi batez ere, Galartrail lasterketa, mendi lasterketa. Galartrail mendi lasterketa. Ezaguna dut, bai. Bai, eta gero Galarraldia lasterketa. Eta horrietan, bai voluntario bezala, edo bai parteidetza zuzena, jende asko sartzen da, herri guztietatik, eta, ni oso pozik nagoen jendearen parteidetzarekin. Claro, pentsatzen dut zuen herritan garrantzitsu izango direla kultur elkarteak eta horrela, ez? Jendeak biltzeko eta oso garrantzitsuak izango dire. Bai, oso garrantzitsua da, eta gainera hemen daukagu kultur eta kirol elkarte bat, eta horretan badaude gazteak herri guztietatik, saiatzen da gutxienez herri bakoitzetik bi gutxienez,
Eta hemen ekartzen dira proposamenak, eta gero beste gauza bat. Ekitaldi gehienak egiten dira urtero herri desberdinetan. Adibidez, lehen aipatu dut Galartrail azterketa, mendidezketa, hori bai egiten da urte bakoitza herri batean, baina beti Erreniaga mendi ondoko herrietan. Eta gero adibidez, beste ekitaldi bat ez duela esan lehen, dela txirrindulariaren eguna, nola ezin da jarri Galartrailona egiten dugu Beiko herrietan. Baina jendea gustura egiten du lan. Bai, gero izango dugu aukera hitz egiteko kirol eta kultura elkartekoekin. Berak azalduko dizuet, ni baino askoz hobeto. Eta bukatzeko, Esteban, nola gustatuko zitzaizun jendeak gogoraraztea zuri, agintaldi bukaeran? Zuri edo zuei? Niri gustatuko litzaidake jendea ikustea, zu egon zarela hemen eta dena eman duzula. Beti saiatzen gara gauza gongi egiten, saiatzen gara lan egiten, batzutan egiten dugu ongi, beste batzutan gaizki, baina aleginak hor daude. Orduan, niri gustatuko litzaideake hori eta, herria sartu nintzen, baina hobetu ustea. Hori beti da gure asmoa, eta, nik uste dut horrela izango dela, baina, gero dago herritarren erabakia eta azterketa, eta hie daukate arrazoia. Bai, ala da. Listo, ez zaitu denbora gehiago kenduko, Esteban. Mila esker tartetxo hau eskaintzeagatik guri, eskertzen ditzugu pilo bat, eta, deus ere, ondo segi, eta ea badugun aukera elkarri ikusteko. Bale, pues mila esker eta zuei. Venga, gero arte. Gero arte. Eta Esteban zinegotziarekin egon eta gero, orain hemen gaude Leirekin, dela Galarreko Zendeako Kirol eta Kultura Elkarteko kidea. Arratsaldeon, Leire? Aupa, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Konta iguzu pixka bat, zuzara Kirol eta Kultura Elkarteko kidea. Bai. Orain dela zenbat zaude talde horretan edo elkarte horretan sartua? Gutxi daramat, orain neguan urte bat egin behar du. Claro, gaztea zara. Bai, 19 urte. 19 urte dituzu. Orain dela zenbat dago talde hori sortua? Nik uste urte dezente daramara. Ze aurrekoek 10 urte inguru egon ziren, orduan urte. Eta orain ari zarete generazio berria sartzen gazteak. Bai, hori da, gazteak. Zenbat kideko osatzen duzu orain taldea, elkartea? Zendeako herri bakoitzeko zinegotzi bat edo bi gara. Galarrekoak adibidez bi gara. Galarrekoa bi zu eta Raulekin egingo dugu gero bisita geratu, aia enteratu gara. Eta normalean zenbat pentsatzen dut kultur eta kirol elkarte izan eta urtean zehar egingo dituzela ekitaldi desberdinak. Bai. Zeintzuk dire gutxi gora bera egiten dituzuenak? Hainbat ekitaldi egiten ditugu, kultura eta kirolarekin zer ikusia dutenak. Kirolarekin orain galarraldia egingo dugu. Karrera moduko bat, etortzen da kanpoko jendeak korrika egitera, eta gu bolondrez ibiltzen gara. Gero kulturarekin zer ikusia dutenak eskulan gortzoak, margoketa, argazki esposizioak eta horrelako gauzak. Galartrail ere zuek egiten duzu? Bai. Bai, eske barkatu Esteban zinegotziak ere aipatu du Galartrail egiten dela. Bai. Hori dena egiteko pentsatzen dut lan handia suposatzen duela, ez? Bai, dena antolatzea bai kultura ekintzak, bai kirol ekintzak. Zenbatero elkartzen zarete? Normalean hilabetean behin edo bi hilabetero elkartzen, bai. Bai, gehienez bi hilabetetan behin. Zendeako herri bakoitzeko bat edo bi, gutxi gora bera. Bai. Hemen guazara, zu Galarrekoa? Bai, Galarrekoa. Zer guz bizi zara hemen? Ni oso ongi. Gustura? Bai, oso gustura. Aldatuko zenuke zerbait? Momentuz ez. Nik hemengo kuadrilarekin oso ongi nabil eta oso gustura nago. Zenbat lagun talde zarete edo zenbateko osatzen duzu kuadrila? Ez gara oso talde handia, 11-12 inguru, baina gure elkarrekin oso ongi. Eta elkarte bezala, etorkizuneko bat duzu ideiarikan edo etorkizuna begira? Egia esan da, nik momentuz, ez dakit,
Ni dena perfecto. Orain gehiago elkartzen ari gara, gazteok elkartean, eta jaiak prestatzeko, osea, bai Galarreko gazteria sartzen ari gara gehiago elkartean, eta jaiak prestatzeko, eta horrelako, ez dakit. Ederki, Leire, ez zaitu denbora gehiago kenduko, mila esker tartetxo hau eskaintzagatik, eta ongi segi. Mila esker. Gero arte. Agur. zatitxora aietzen ari gara eta hementxe bisita gidatu egiteko pres. Eta nire onduan nor eta herritar bat, Diego. Iepa, Diego, zer moduz? Apa, arratsaldeon, ongi eta zuek. Ongi, hemen kriston gogoak ezagutzeko pixka batzuen ingurua. Bai. Konta iguzu, nahi nora ekarri gaituzu? Hau da, Noaingo bataiaren monumentua, egin zuen Jose Ulibarrenak, eskultoreak, eta gogoratzen du Noaingo bataia, izan zena hemen 1521. Nafarroko independentzia galdu genuenean, konkistatutak izan ginenean, justu izan zen hemen beko landetan, eta egin zuten monumentu hori, presente izateko eta oroitarazteko pasatu zen guztia, ezta? Bale, Noaingo bataiarena, erran beharra dago Noain hemen bertan dagoela, ez? Horixe, hori ikusten duzuen herria Noain da. Eta, bataia hori izan zen hemen inguruan, hori da aeroportua, hemen, justu inguru honetan, gertatu zen. Galdu genuen eta gogoratu behar dugu. Urtero ospatzen da hemen? Hori da. Ekainaren azken asteburuan egiten dugu igoera, monumentura. Aurten egin dugu Noainetik, beste urtetan egiten zen Onaino igo eta gero Iruñera, baina orain berriro egin dugu Noainen hasi eta monumentura igo eta gero herrian tabernan bazkaria. Ederki, dena ospatzen dugu bazkari edo afari batekin. Bai. Getzekoa zara? Hori da. Zenbat biztanle ditu Getzek? Getzek 280 biztanle gutxi gora bera. Erroldaturik 300, baina biztanleak 280 gutxi gora bera. Gustatzen zaizu Getzen bizitzea? Bai, nahiko ongi dago. Nahi nuke euskaldunago izatea, baina momentuz horrela dago gauza. Bai, egia da, gaur egun gaurrak gehiena jaten direla ikastolera, beraz datu pozgarri da. Bai. Baina oraindik falta da asko. Eta zuk aldatuko zenuke zerbait herritikan? Bai, gauza asko batez ere... Bat euskera arranduzu, euskera, jendeak euskera gehiago hitz egitea besterik? Eta ingurumenean egin beharko litzateke eraldaketa bat, gaur egungo nekazaritzan, hori da, igual gutxien gustatzen zaidan inguru hauetaz, ze niko horretaz ikasi dut eta badakit gauza asko betzeko daudela eta hori aldatuko nuke. Baina gainontzekoan ikustatzen zaizu herri badago eta badago bizia, ez? Hori da, bai. Eta azkenean Iruñetik oso gertu dago eta herri lasaia da. Nahi baduzu joer garaian Iruñera eta gero lasaitasuna, hemen. Bai, ederki. Bueno, Diego, eskerrik asko guk aprobetxatuko dugu orain,
urrengo herriak ezagutzeko. Ongi, ederki. Bi esker egongo gara, bale? Bai. Aio! Bueno, eta getzen Diegorekin egon eta gero, orain etorri gara eskirotzera, eta hementxe gaude eskirotzeko herritar den Olaiakin. Jef Olaia, zer moduz? Kaixo, arratzaldeon, oso ongi. Ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat, zure herrian olakoa den? Bai, hemen gaude eskirotz herrian. Gaur egun eskirotz 350 biztanle inguru ditu, gutxi gora bera. Biztanlegoa ez da aldatzen urte osoan zehar, bai neguan, bai udan, jendea mantentzen da. Ez da etortzen da gehiago asteburuetan, baina gutxi gora bera biztanlegoa berdina da. Bai egon dela aldaketa biztanlego motaren arabera edo ohituren arabera. Duela 40 urte inguru eta herriko jendeak lan egiten zuen herrian bertan, nekazaritzan, abeltzantzan, eta orain bai jendeak alde egiten duela gehiengoak hemendik Iruña herrira lan egiteko. Bai lantegietan, bai irakaskuntzan, osasunbidean, beste sektore batzuetan. Ongi, ongi. Noiz ospatzen dira hemen herriko festak? Herriko festak dira iaia Nafarroan bezala, iaia guztietan abuztuaren erdialdean. 17an hasten dira hemen. Bale. Osea, 17 inguru horretan. Baina hemen beti ohitura dago eskirotzen hasteko abuztuaren 17an. Ez du importa ze asteguna den. Berdin du. Ez du importa asteartea, igandea, beti hasten dira abuztuaren 17an. Baina hori bai, lehen duela 3 urtera arte edo, hasten ziren beti arratsaldeko 8 inguru, eta azken 3 urteetan edo, hasi dira eguerdiko 12etan. Orduan horrela nahi dutena da pixka bat, luzatu pixka bat eguna. Eta orduan irauten dute 4-5 egun, hori urtearen arabera, baina gehienez 5 egun, eta gero hori badago ohitura egun bakoitzean gai baten inguruan ekintza desberdinak egiteko. Hasten dira beti abuztuaren 17an, eta hori da herriko bezpera eguna. Eta orduan txupinazoa, betikoa, herriko bazkaria, herriko afaria, zezensuskoa, eta ekintza oso motzat. Eta gero bai, egun berezia edo behintzat, eskirotzeko jendearentzat importantea den eguna abuztuaren 18a da. Eta orduan hori da Santa Elena patroia. Patroia eguna. Santa Elena, hemen Elena santua. Eta hor pentsatzen dut familiarrak elkartuko zarete. Hori da familiarekin elkartzeko eguna berena. Nik uste dut herri guztietan iguala izaten dela, ez? Bezperan txupinazo eta urrengo eguna izaten dela patroia eta familiakin eta ezak ze, bale. Orduan hor elkartzen gara, hori hasten gara 12etan meza dago, hemen herriko plazan elizan, bertan orduan jende guztia joaten da mezara. Naiz eta sinistu gehiago edo gutxiago, jendea badu ohitura joateko mezara. Gero egiten da herrian barne prozesio bat, eta gero bukatzeko edo txistulariak daude, eta etortzen dira baiarako erraldoiak, dantza egitera, eta oso polita izaten da. Aurrentzat eta helduentzat ere. Eta gero hori izan duzuna, egiten da etxe guztietan herriko bazkaria, eta gero arratzaldeetan ekintza desberdinak. Bai, mesikara bestia, zezensuskoa ere, ekintza desberdinak, baina dena hori. Santuaren inguruan, behintzat familiarra. Errandezu 300 piko biztanle zen? 350 inguru, gutxi gora bera, zer ezakit. Gazte jendea badago hemen, bizi da hemen? Batez ere orain daudenak dira aurrak, aur pila bat. 50 inguru esango nuke. Bueno, hori ona da, ez? Etorkizunera begira, ez du? Nire adineko igual jende asko ez dago. Osa, 5 urte gehiago edo gutxiago duteenak 10-15 gara. Baina orain jaiotzen ari direnak eta ezakit 15 urtera arte edo, 50 inguru egongo dira. Eta badago oso giro ona eta badituzte herrian 2 finka deitzen diren lekuak. Deitzen zaie finka bat eta finka 2. Eta horre elkartu daude, eta orduan
herriak egiten duena da, diru laguntza eman, eta pixka bat hori mugitu. Talkartzen dira leku horietan, adinaren arabera. Adinaren arabera, txikiak batean eta gero pixkat. Bai, 12 urtera arte, 15 igual leku batean, eta 25 urtera arte, ondoan dagoen beste eremu batean. Eta hor bai egoten direla neguan, udan, urte osoan zehar. Bertan jaio zara? Ba, ez. Bai, barkatu, lehenago kamara grabatzen ez zigun bitartean esan dit, Barainainen. Bai, Iruña jaio nintzen, baina bizi nintzen txikita Barainainen, baina eta hemengoa denez jaiotzez, etorri ginen bizitzera eskirotzera. Baina horraten alda, hemengoa zarela eguneko egun. Galetzen baiaten ongoa zaren eskirotzekoa esaten dut. Zer moduzkoa da bizitzeko? Ona, oso lasaia. Gainera, baduen gauza honetarikoa edo da, baituela gero eta zerbitzu gehiago. Badago alde batetik polikiroldegi bat hemen, baituela eskaintzak urte osoan zehar, kirol eskaintza desberdinak, gero badaude bi gerileku, bat handia eta bat txikia, Baiara osorako. Baiara osoan badaude bi herri dituztenak iregilekuak. Eta hau da, handiena duena, baina etortzen dira Baiara osoko herritarrak ona udan. Eta gero ere baditu herriak bi ostatu. Plazan bertan dagoen ostatu gainera deitzen den taberna bat, eta gero garagarrotegi bat. Iriz garagarrotegia hori, trenbidea bukatzerakoan hor, herriaren bukaeran. Eta zu gustura hemen? Bai, oso gustora. Zerbait aldatuko zenuke? Ez. Gero eta biztanle gehiago ere baldin baditu, galtzen da herriaren pixka bat, bai, nortasura eta gero oso gertu dago Iruñetik, 5 minutura edo. Orduan, kotxea hartzeko, ez dago problemarik. Kotxez mugitzeko, gero badago ere autobus eta taxi zerbitzua. Baiaran bertan, pasatzen dena herri-zerri, aukera dagoela hartzeko eta mugitzeko bakarri gaztetxoak eta. Ederki. Gero ere, hori, mugitzen gara, gelitzen gara asteburuetan irisean afaltzeko, edo Iruñera. Gero gazteak ateratzen dira asko, igandetan beza ondoren plazan bertan, hori, jolastera, txirrindularekin, pilotara, badago frontoi txiki bat plazan bertan. Hori, ez nuke zeratuko horrela, haundian zerbait, aldaketa haundirik ez nuke egingo herrian bertan. Eta gero, hori bai esango nukena da, gero eta jende euskaldun gehiago dagoela. Gero eta familia gehiago animatzen dira matrikulatzera B eredura, aurrak. Ez da entzuten gehiegi, oso gutxi entzuten da. Baina, pixka... Euskara herrian... Poliki ez. Baina gero eta guraso gehiago, dakigunez euskara, hasi gara, aurrez eta euskaraz egiten, eta orduan gero eta gehiago hitz egiten dute beraien artean, hasten dira gurekin. Baina, positiboa da, behintzat, hasten direla ikasten ja txikitatik ereduan, aurrak. Oso ongi, Olaia, ez dizut denbora gehiago kenduko. Ez mi esker eta animatzen zaituzte. Ez mi esker zuri erakustagatik hau, eta mi eskerre tartetxo eskaintzagatik. Zuei, eskerrik asko. Etorriko gara berriro, seguro. Vale. Venga, mi esker, gero arte. Eta Galarko zendeatik paseoan, Olaiakin egon berri gara eskirotzen, eta orain Zubizara etorri gara, eta hementxe dut nire onduan Miren, herritarra, edo herrian bizi den Doneste beharra. Ja herritarra. Ja herritarra. Hori seinale hona da, gustura zaudaran seinale. Hori da, ja herritarra, bai. Agitzongi, konta iguzu pixko bat non gauden orain? Pues begira, gaude Zubizako frontoian. Bai, oso frontoi polita, eta oso garrantzitsua da guretzat, egiten dugu hemen bizitza, batez ere, hemen hotza handia egiten du neguan, haizea, eta orduan, begira, beti egoten dira hemen aurrak jostetan, gaukagu ere elkartea ondoan, orduan, bizitza egiten dugu hemen, bai. Batez ere hemen. Zenbat biztanle ditu Zubizak? Zubizak ditu 195 biztanle, eta horietatik ia 60 aurrak dira. 15 urtetik berakoak, horregatik, garrantzi ematen diogu frontoiari, klaro. Neguak oso luzeak dira. Eta estalpea duzue, beraz hemen? Eta gero ere badaukagu ate bat, isten aldena, eta orduan haize hotza ez da sartzen. Ziezo. Hemen ditzen dena,
Bale, orduan herri honeri ikusten zaila etorkizuna ez, horren bertzea aur, esperantza badako igual aurrok ere etorkizunan hemen bizitzea, ez? Nik uste dut gelituko direla. Eta, hori nahi dugu, baina ikusiko dugu, a ber. Biztanleak erran duzu ja 180 inguru daudela. Festak noiz ospatzen dire? Festak ospatzen dira ekainaren 24ean, San Juan. San Juanak ospatzen dira? San Juanak ospatzen dira, bai. Eta zenbat egun irauten dituzte festak? Lau. Azten dira osteguna, larunbata eta igandea. Osea, osteguna ostirala barkatu, larunbata eta igandea. Bai, 4 egunak. Eta hemen jendeak bizia hemen egiten du herrian bertan? Bai. Herri girua ikusten da, ez da? Bai, adibidez igual goizetan ez, baina arratsaldetan bai. Hemen bizi, denak hemen bizi gara. Igual adibidez gaur ez duzu aurra unitz ikusten, bakoitzak egiten ditu bere eskola, futbola edo gimnasia, baina asteburuetan hau dago betuta. Bai, hemen egiten dugu bizitza. Aldatuko zenuke zerbait? Hemen dikan? Bai. Aizea. Oso bera? Bai, gaur suertea izan duzu, gaur gusten eguraldia. Bai, baina horretaz aparte. Orduan gustura bizitza. Bai, oso giro hona dago. Eta orduan herri giroa dagoela, bai, ez? Eta hori azkenean eskertzen da honi. Bai, eske hemengo jende gaztea hemen gelditu da bizitzen. Orduan, hemen herri giroa dago. Zendeako gainontzeko herriekin harremana izaten duzu? Bai, ez? Bai. Herrian dagoen elkarte bakarra hemen frontoian ondoan dagoena da? Bai, hori da daukagun bakarra. Eta hor zu elkartzeko... Bai, elkartzen gara, hori da gure elkarte... Bai. Elkarte gu juntatzen garen lekua, bai. Orduan herri guztiak baduzu elkarrekin harremana eta horrek azken egiten du herri giro ona izatea. Bai. Bueno, miren, ez zaitut denbora gaiko kenduko, gu joanen gara urrengo herria ezagutzera. Ongi. Eskerrik asko bisita edo momentu txau eskaintzagatik. Eta utziko zaitut frontoian ja gozatzen. Egonen gara, bale? Gero arte, aio. Subizan Mireneri agurre erran eta Arlegira etorri gara, eta hementxenera onduan dago Enrique. Jepa, arratsaldeon, Enrique? Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi. Bai. Bueno, konta iguzu, nora ekarri gaituzu? Bueno, uste dut zuretzako dela Arlegik badun punturik garrantzitsuena edo... Bai, behintzat, historiari ikusita edo, igual txokorik politena nire ustez, eta hau da, dorretxe bat, jauregi bat, 14. mendekoa, eta, interesgarria da, niretzat, bai. Zenbat biztanle ditu Arlegik? Oso herri txikia da, 70, 70 baino gutxiago, bizi gara. Heldu ginen orain dela urte batzuk, 100 arte, baina gero jendea joan zen, da momentu hauetan, errandu dan bezala, hori, 70, ez gara heltzen. Bada gazte jendea hemen bizitzen? Bai, nahiko. Naiz eta jende gutxi bizi, jende gaztea eta jende aurrak ere haunitz daude, bai. Bai, egon gara Subizan eta Mirenek berdin erran digu, herri txikia dela, mion gazte, aurrak eta badirela. Bale, hemen non elkartzeko ohitura duzue normalean? Normalean elkartzen gara herriko elkartean. Elkartean, hemen ere baduzu elkarte bat? Aintzinako eskolan. Uste dut, jendea osaz, herri guztietan gauza bera gertatu da. Aintzinako eskolak bihurtu dira elkarte. Eta hor, elkartzen gara, jende heldua eta gazteak ere bai. Eta gero, txikiagoak badute txoko bat hor pilota leku ondoan, ez dakit, txoko bat hor elkartzen dira gustoraiak. Hemen eskolarik ez dago? Ez. Eta joaten dire? Joaten dire, zizur, eredude ikastera, zizurrera. Edo bestela, beirainera ere. Bale. Festak noiz ospatzen dire? Festak ospatzen ditugu abuztuaren azken asteburuan. Orain dela urte batzuk ospatzen ziren betidanik irailaren lehenbiziko asteburuan, baina gero aldatu genuen eskolaren kontu eta ezakizer, aurreratu genuen asteburu bat. Eta ospatzen da asteburua?
bai, hasten da normalen, hortziralea, zortzietan, botatzen dute hori txupinazo eta igande arte. Hemen bizi zara ja orain dela 20 urte gutxi gora bera. Bai. Gustura bizi zara? Bai. Ni banuen hasieran, zalantzarik, ez da? Bai. Betidanik, ni Iruñekoa naiz, beti bizi izan naiz Iruñan, baina orain ez dut aldatzen, primeran. Bai, herri horrek herriak eskaintzen dizun lasaitasuna ez duzu Iruña batean. Lasaitasuna primeran bizi danik, bai. Zerbait aldatuko zenuke? Pues ez dakit. Bueno, agian igual okerrena badugu, beti kotxearekin ibiltzen garela, hori da okerrena. Badugu taxi zerbitzu bat, edo autobusa, edo mikrobusa ere, baina, claro, igual ordutegia ez daizu moldatzen, eta orduan, baina, bueno, gainerakoa ongi. Gainerakoa ongi. Badago herri bizia, ez, hemen? Bai. Nahiz eta herri txikia izan, edo biztanle gutxi izan, badago bizia. Badago bizia, bai. Igual horrek laguntzen du ere elkarte bat egoteak, eta jende gazteak egoteak. Bai, eta gero, elkarteko zuzendaritzak antolatzen dituzte gauza batzu, ez dakit bus txapelketa edo pilota txapelketa ere bai pilotalekuan, eta orduan, mugimendua nabaritzen da, bai. Baduzu zendeako gainontzeko herriekin harremana ere bai? Bai, batez ere Espartzako jendearekin eta Getze jendearekin ere. Bueno, azkenean hurbilenekoa. Hurbilen daudelako. Hori da. Agitzongi, Enrique, ez zaitut denbora gehiago kenduko. Vale, ongi. Eskerrik asko tartetxo honengatikan. Eta deus ere, ongi segi. Vale. Gero arte. Vale, gero arte, bai. Eta agur erran diogu Enrikeri Arlegin, eta orain etorri gara azkeneko herrira, Galarrera. Eta hementxe dago nire onduan, Galarreko bizilaguna den Raul. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Bueno, konta iguzu, non gaude? Galarren gaude, hemen ikusten duzuenez herriko plaza da. Eta hemen normalean gazteok elkartzen gara, gure gauzak itxe egiteko eta gar. Zenbat biztanle ditu Galarrek? Gutxi gora bera, 125. Osa, herri txikia da. Bai, herri txikia da. Baina azken urteotan igo egin da. Osa, ni txikian nintzenean, 80 biztanle gutxi gara bera zuzkan. Bale. Badago gazte jendea, zu oso gaztea zara, badago gazte jendea? Bai, hemen gazteko harria bat daukagu, gutxi gara bera 11-12 lagun. Eta normalean hemen elkartean afaltzen dugu eta... Hemen ez duzu tabernarik, baina herri guztiek duzu elkarte bat eta elkartean elkartzen zarete denak. Elkartean elkartzen gara eta gure gauzek hitz egiten dugu. Ederki. Eta herriko festak noiz ospatzen dituzu? Pirilean 28-tik, maiatzaren bataraino dira, 4 egun. Eta festak oso onak dira. Gonbidatzen zaituztez guztioi. Agian etorriko gara, Bai. Eta hemen ez dago eskolarikan. Ez. Normalean zizurren joaten gara eskolara. Bale. Eta zuek D-ereduan ikasi duzu? Bai, txikitatik, D-ereduan. Hemen jaio zara, Raul, hemen bizi zara, zerbait aldatuko zenuke? Momentuz ez. Baina gure proposamena da, urteak pasa eta pasa, edo zer gauza aldatuko genukela, baina momentuz ez. Orduan gustura bizi zara hemen? Bai, oso gustura. Hemen baduzu herri giro ona? Bai, oso ona. Guztiok ondo eramaten dugu. Bai, eta denak elkarrekin egoten zate elkartean, eta bai, ikusten zaizu behintzat ongi gustura zaudela hemen. Bai, oso gustura. Bale, Raul, zaitut gehiago kenduko, utziko zaitut ja libre herrian. Bale. Mila esker tartetxo eskaintzagatik, eta ongi segi. Kontutan hartu dugu, festak noiz ziren, igual etorriko gara, Bale. Venga, gero arte. Bale, agur.
Eta Galarreko zendeatikan egun guztian egun eta gero, jazta iritsi da momentua agur errateko. Mi esker zuen arretagatik eta hurrengo herrian ikusiko dugu elkar. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.